Kaixo artistak, hementxe gaude errezeta berri bat egiteko prest. Natilla osasungarriak, txokolatezko natilla osasungarriak kakiekin egiten direnak. Eta horretarako 3 osagai baino ez ditugu behar. Alde batetik pare bat kaki, bestetik jogur bat edo jogur grekotar bat, eta azkenik kakaoa. Baina kakaoa 100% osasungarriago egiteko. Zuek beste kakao mota batekin gozaltzeko erabiltzen duzuena, baduzue, aurrera. Hori bai, errezeta honen ideia da, osagai osasungarriak edo hainbeste azukre ez dutenak erabiltzea. Beraz, zein izango da lehenengo pausua? Gero agian baso hauetan jarriko dugu, baina itxarongo dugu. Lehenengo pausua garrantzitsuena, eskuak garbi izatea, eskuak garbitzea. Garbitu dituzu eskuak, nik ja bai. Ez, txantxa. Lehenengo pausua izango da, kakiak zuritzea eta moztea. Irabiagailuaren barruan, irabagailuko ontzi barruan jartzeko. Beraz, magia egingo dut. 1, 2 eta 3 magia zurituta daude kakia. Oraintxe, irabagailuko ontzia hartuko dugu eta zati txikitan moztu. Joan poliki egiten eta oraintxe ikusiko duzue. Horrela begiratu nola moztu ditudan zatiak. 3. pausua kakaoa izango da ondoren. Dan ez dut botako, ze agian aurkezpenerako pizka bat utziko du. Pipi egiteko. Gerozeago jogurta bota. Ondo bota. Eta azkenik irabiagailua hartuko dugu. Eta poliki irabiatzen hasiko gara. Pazientziarekin poliki egin gara. Ado? Ikusten? Beraz, ni hemen egongo naiz lasai, eta bukatzean hementxe egongo gara oraintxe arte. Zaran, begiratu nola geratu den. Ondo ezta? Begiratu, ze testura jartzen zaion. Ados? Orduan falta zaigu bakarrik. Entzufea kentzea. Irabiagailua hor utzi. Begiratu, oraintxe egingo dugu plano polita. Begiratu nola geratu den. Ikusten? Beraz, basoak hartu. Eta koilararekin natillak prestatu. Nik utziko ditut 6 koilarakada. 6 edo 7. Batean eta bestean. Soberak gelditzen denez, 8 edo 9, baina nire ustez jogur batekin eta 2 kakirekin egin daitezke natillak behintzat 2 pertsonentzako.
Garbituko dut dana, eta oraintxe bertan erakutsiko dizuet. Taran! Taran! Begiratu zein ondo gelditu diren. Egingo dut lehen planoa. Dana behin garbituta. Hor trukoa izan daiteke zuek horrela pizka bat botatzea. Eta orduan geratuko zaio testura polit bat. Justo portada. Bai? Egingo dut azkenengo planoa, ikusiko duzu zein ondo gelditzen den. Hortze duzu lehen planoa. Beno, zuen gustukoa izana espero dut. Errezeta honetan, berez osagarriak nahiko osasungarriak dira. Gainera zuntza dauka, ez dugulako zukurik egin, berez zuntza barnean dauka, kakaoa da 100%, jogurtan naturala izan da, eta kakiak azkenean fruta da. Eta orain neguan kaki asko daude, ezta? Beraz, animatuko zara egitera. Ea ba, errepasa dezagun pausu hirukote horiek. Zeintzuk dira? Lehenengo pausua kakiak zuritu eta moztuko ditugu. Gero, bigarren pausua kakaoa botako dugu, berarekin batera. Eta azkenik, hirugarren pausua jogurta botako diogu. Hirurak irabiagaiorekin nahaztuta. Eta hementxe daude kakinatillak beste bat arte. Ze gozo.